jakinarazte izuet, nire boskaketa falta dala, produktuen aldetikan, esango izuet, bai, asanailua, eta bai, piperra, amarrekuak izan diala. Tomatia, nik ustet sasoitik kanpoko zerbait dastatu deula, eta ez dula maila onena eman. Pakagin edo ontziratzean arluan, logo politena, Gorka irabazalek zekan, errezeta aldetikan, nei gehienetakoa gustau zaitena, arkumia, saltza mundialakin, eta hau guztia esan da, gaurko irabazlia da, Gorka igual! Yeah! Mi esker hiruroi, oso gustora gona izuekin, barkatu pixka maia igual puntuazio gutxiagatikan, baina, eta hori, mi esker eta, oso ondo pasa duala eguna. Mi eskerriri, eta danoi, txalo bero bat.